guztia tokaude, jakin dugu justutsua egiten ginela, azken hilea ondo joan da, baina azken hilera arte gora beratzu, baina, bueno, haukin dugun inderrakaz burruken indogu, eta jentea multzadagaz eta ingurukoakaz, errezagoa da dana, así que gustora. Gorantza ondo, ikizan gustora joanaz, eta berantza lupetzagaz eta kontuz bajatunaz, minik esartzeako, baina, bueno, nahiko desentemente esango neuke. Uste inoizko txarren egon dela, lupetza da tope, eta, baina, bueno, momenturen baten eurie behin dozku, haizea, hotza, baina, bueno, horren kontra ezin da ize behin, así que egon danagaz aurrera. Bakarrik eskerrak emon horre mendien egon diren danari, azkenean etxean jolastutea bere doble filoa deko, baina jentea multzada de oso aberazgarri eta positiboa izin da, así que beste bari eskerrik asko danari.